Euskuitxan jolasteko talde bakoitzeko 7 pertsonen beharra izango da. Lau jokalari mota izango dira. Lehenengoa, zinta horia buruan, bilatzailea. Bere helburua esnitxa lortzea da. Hauek, esnitxa ateratzen denean sartuko dira jokoan, hau da, jolasaren 8. minutuan. Bilatzaileek ezin dute ez, kuafela ez blatxerra ikutu. Jipoilariak, zinta urdina buruan, bi jokalari izango dira. Blatierrarekin jokalari aurkariei jotzen saiatu behar dira. Hauek izango dira blatierra erabiltzea duten bakarrak. Bigarren jokalari mota eiztaria izango da. Hauek hiru jokalari izango dira. Bere eginkizuna koafela lortzea da eta aurkarien uztailetan sartzea da. Buruan, zinta arroxia izango dute. Azkenik babeslaria izango dugu jokalari bakarra. Babeslariaren egin beharra hiru uztailak edo porteriak babeste izango da, beste taldekoek koafela sartu ez dezaten. Honek, buruan zinta gorria izango du. Babeslariak koafela eskuarekin edo erratzarekin geldi dezake. Jipoilari batek eiztari bati baloiarekin ematen baldin badio, eiztaria erratzetik jetxi beharko da, porterietara jun, ikutu eta erratzan berriro igo eta jokora itzuli beharkoa. Ezin da plakatu. Plakatu dezakeen bakarra esnitxa izango da.